lehenengo enteratu ginen atxiloketa batzuk izan ziala, guria tartian zehola. Gero jakintzan bat erituta zehola, uste gendun guria zala, eta gero zantzu duten ezetz. Ez gendun inkomunikatuta zeudela, beste berririk ez gendun. Gero nire zainidia beste batzukin, asteburuako prestatzen nahizian juteko, ja orduako inkomunikazioa bukatuko zela. Orduan, ostirala hortan 13 enteratu ginen nola hil zuen. Eta hortikan aurrea, hasi izan gure kezkak, zein ote zioten, torturei buruz izango zala. Iñaki Agirrek eta hoik. Eta hairi eskerra enteratu ginen, ze goretan ikusi zen azkenengo ordutan. Berak hitz batzuk esan zizkela, oso latza izan zela esan zula, eta ikusi zuela oso jota zegoela. Ikusi behar da, zegoeran ginen orduan, momentu hartan Ryan baituta zegoen, eta Jose eroritzen da otsailak 4 atxilotzen dute. Gero, aste hori moztu iten da esan dezagun dinamika hortan, zertikan 6an, eta hiltzen du Ryan. Momentu hortan naiz dagu jarraitu informazioko lan horretan da jarripena egiten, ere konbulsio handia ematen da egun horietan. Handikan, 9 egunean, 4tikan, azaltzen da nola hildan. Kako txartean, pneumonia baten gatik. Eta orduan ja, alarma guziak piztutzen dira, planteatzen da, berretze gertatu da, nola informazioa, eta gero ere, juten geha prestatzen, gorputza, nondik ekarri nola, eta berez, Pankorbon pentsatzen duen ongi etorri bat ematea, edo omenaldi bat egitea, eta gero, ja, handikan Mirandan gazte izen zeuden, itxoiken, azken agurra emateko, Joseri. Hori ezin izan gertatu, berez, niretzako maniobra politika baten bidez, beste lekutikan ekarri zuelako, eta ez ziguten utzi, herri horietatik pasata, merezizun azken agurra ematea. Gero hemen, tentsioko momentuak izan ziren, oso fuerteak, politikokik ere. Konstatazio ezela esan dezagun plenoa izango da historian zehar, aurreneko eta pleno bakarra egiten dela udaletxetian kanpo. Egin zan Josarri plazan, plenoa. Guendikan etzukan bere izena, baina, Pasuz plaza edo. Eta horre egin zan plenoa, jendez gainezka. Eta gero, hor hartu zian, ez dakit orduan plazan izena jartzea, familiakin harremanak eukitzea, segi, punto batzuk. Eta gero, prestatu genuen, gorputza, Joseen etxean zegoen, gorputza, aman etxean. Eta izan zen, eskakizun bat familiai, amai bereziki, usteko eukitzea plazan. Plazan egon zan, eta plazan jarri zanean, tensio handia zegoen, esan duten bezala. Eta orduan jendeak esatezun, prezintatuta etorri da, ez dugu ikusten, zer egongo da hor beha izango da, beste baten bat, edo jendeak jakin nahi zuen, ez? Inkluso, irekit ikusteko bere gorputza nola zegoen. Iriki izan tapa, eta ikusi zanean 2000 batekin prezintatu da zegoen barrua. Orduan nire ustez jendea gelditu zala, ikusi aurpegia eta behar zala, ja urrengo pausoa desprezintatu eta gorputza biluztu eta ikusteko nola zegoen edola,
oso fuertea zen. Eta publikoan gertatu lekeen ezin gauz, ez? Orduan, ne ustez jendea gelditu zala hola en estado de shock, eta jarraitu bendunan, omenaldia jendea juntzan desfilatzen, pasatzen, agurtzen, eta gero iritsi zan Elizako ordua eta tapatu zen eta juntzan Eliza. Eliza pasa ondoren, batzuk nahi ziren sartu kotxe funebre batean, eta orduan jendeak hartu zuen gorputza, eta erreleboz eman genuen hemendikan betikan Zizurkilgora. Zizurkilgoiko kanposantua 2 kilometro terdi ingenuen, jendea erreleboz hartuta eta manifestazioan. Geroan zean sartu zen, zean Panteoian, eta gerokoak. Pensatzen zen, argazkiak azaldu zian, interbiun eta hola, izango zala igualan Madriden hartutako argazki batzuk, eta filtratu interbi hori. Baina, ikusten dan bezala izan zen Zizurkil bertan. Gorputza atera zuten, biluztu, eta han, argazki horien mesedez, ikusi deu, argi eta garbi, torturaren aurpegia. Jose zeon deseginda, zegoen, more, beltza, hankak, erretak, eta, desastre, pneumonian gatikan. Tensio handiko egunak izan ziren, oso gogorra izan zen, ikusita nola zegoen beha, nondikan pasa zen, eta gero pneumonia izan zula, autolosinatu intzala hori izan zuen, eskaileretatik bere burua botazula, baina ikusita gero agertu zian bezala, berdik ezken duen. Orduan, alkatezazioan Inaxi, Otegi. Tentsio horren araberan haurdun zion eta arazoak dukizun, eta horrek baldintzatu zuen beha jarraitzea, udaletxean. Orduan, utzi inzun, eta gero ni bigarren egon, ni sartu nintzen, hori pasata gero. Ja maiatzeako, genuen prestatuta omenalditxo bat, hor harri bat jarri, eta pixkat, merezizun omenaldiak jaso. Gertatu zen, omenaldian bertan guatzen naiz harri jasotzailea Gorosti zeola harria jasotzen da jende desente plazan, Guardia Zibila etorri zian, agindu zuen dena alde itia plazatikan, eta gelditu nintzen, ni bakarrik jo nintzen beraiena, esan ez, lasai, akto pazifikoa da, umeak daude, zeratu, eta egon ginean hitz egiten, eskatu zuten borra bat, hartu zuten harritia, desegindu zuten, txikitu. Guzortu ginen enborbereti. Kondekoratuta bukatu zuen, kriston amorroak. Mila zela. Ikusita nola Jose ikusi genduen da, gero kondekoratuta eta medaia jasota, eta gainetik nolako hileta bat itxeidela, humilatuta. Flagrante izan dan gauz bat, Josena. Ikusi bere gorputza nola dagoen. Eta oraindik biktima ez eskeda anakronikoa. Nik espero dut egun batian esango duela, estatu poliziak hiltzuen, da torturatien hiltzen. Egun hori iriste danean lasaitu eder hartuko denik, baina bitartea baina ez dakago. Iritsiko egun bat. Zehatzala jatorra, dantzak usten, bersotan. Txistulari. Dena, Txistulari.
Futbolien saiatu zen. Bai. Denek Baina, bueno, ikusten, bai. ibiltzen zala eta relazionatzen zan jende guztiekin, ideologia guztiakin. Herritar hutsa zan. Un crack. Beak esan zuen bezala azken hitzak, oso latza izan zen.